begonia Arakistain. Nola ikusi duzue merkatariak berriak Azpeitian egin duen kanpaina? Ba, guri iruditu zaigu oso interesantia dela. Batetik, alde batetik, ba, motibatzeu premio bat dagoelako, eta beste aldetik, kontzientziatzeko balio du, euskal egunkari bat arduratzia baita, dendariekin eta merkataritza, herriko merkataritzakin. Eta baita ere, propaganda iteko, jendia motibatzeko, ba, herriko dendatan erostea. Nola ikusi du Azpeitiko udalak berriak Azpeitiako herrian egin duen kanpaina? Bai, dudik gabe emaitzak ikusiz, ondo, oso ondo esan izago. Zergaitik ikusten da, olako ekintzak datozten, lekutik datoztela, ongi etorria dira eta kasu honetan berriak antolaturik iruditzen zaigu asko hobeto emaitzak ikusita.